Bai, bueno, alde batetik izango dira Belarminak taldea, beste alde batetik Desordutan, gero Lain taldea ere bai, Garazi Eguren eta Garazi Esnaola baita ere, eta azkenik Oskar Estangak ere parte hartuko du, kasu honetan ez da fisikoki hemen izango, baina bai bideo baten bidez parte hartu nahi izan dula bere kantu batekin. Hasiera batetik nahi izan dute parte hartu, eta eskertu beharra daukagu antolatzailean aldetik baita ere, behaien disposizio hori eta beraien nahi hori hemen parte hartzeko, ezta? Eta, herrietan eta asteburu hontan baliatu nahi izan da asteburu hau epaiketa gazteen epaiketa behin amaituta, berriz ere libre izan daitezen aldarrikapen hori kalera ateratzeko, ezta? Guretzako auziperatu modun egia samarra olako ekimenek eta bar gutzako kristona diala, kriston babesa emate gutela. Alde batetik ikusten duelako, bai jendean aldetik eta bar jasotzen duen babesa, gero ikusten duelako jende asko dagoela involukratuta ez, bai ekonomikoki epaiketako horretatzeko, bai moralkire guri babesa emateko, desko gutzako dia, arnaz bola bat izango dira bezala. Beti epaiketakola dira ez, azken finean imaginatzezu epaiketan ondoren zer ratorren ez, beti da pixkat, beti esaten da, la espada de Damokles okazula buru gainen. Osea, pixkat da loteria makabroan, nun bagizun epaiketan dauden gaztetako batzuk espetxe egon barriala, eta gainez da gazte batzuk horro denez, baizik eta gaine dia zure lagunagia, ezagutu dituzu, baiekin harremanin dezu, eta bain bakizu gaina behiek, inkluso ni neu edo beste bat espetxeago gaitezkeela, horren pixkat da neko estresantea eta neko frustrantea alde horretatik ez, pentsatzea, epaiketa hemen dago, baina behin epaiketa bukatutakon, ze izango gure etorkizuna, bezakigu, igual espetxe nengo igual ez. Zorionez, guk aseratik planteatu genuen epaiketa hau konponbidean hildoan kokatzea nahi genuen aseratetik epaiketa hau, ekinbide guztik hortatik jundia eta azken alegatoa ere bai. Horren, ikuste genuen nazan, azken alegatoak guk egin beharren epaian aurren interesantegoa zela Euskal Herriko errealidades berdinak barnelduko zituen alegatu bat egitea, eta ez dira bakarrik epaiai, baizik eta azken finen izatea alegatoa Euskal Herritik estatu egingo zaiona. Eta gure ustez lortu deuz, azken finen lortu deuna da, esan bezala, adiez Jesus Egiguren bezalako politiko batek atxik ondo ematea, txema momentero bezalako bat, gero bai bertsolariak, kirolariak, lortu dugu azken finean Euskal Herriko pertsonaria ezberdinak babesa ematea dokumentoa, horren ni uste lortu dela gure helburu ez, azken finean dokumentuak esaten bezala sujetu berri bat sortu da, gu berri bat, hau da azken finean konponbidean alde egiten deunen sujetu berri bat sortu da.